Egunon eta ongi etorri guztioi Udal Topen 14. edizio honetara. Egunon, gaur Lasarteoriara bertaratutakoei eta baita saioa online jarraituko duzuen guztioi ere. Aurtengo edizio honetan 16 urte bitarteko haur eta gazteak ditugu ardatz. Zer eta nola egin behar dugu udalerrian hobeto 16 urte bitartekoentzat hizkuntza politika egokia antolatzeko? Aurtengoan, galdera horri erantzun nahi diogu guztion artean, bakoitza bere esperientzia eta errealitatetik abiatuta. Gehienok bat egingo dugu esaten badugu, gure lurrean eta kulturan sustraitutako gazteak nahi ditugula, eta era berean munduari zabalik egongo direnak. Horrek zuzenean hizkuntza politikara garamatza. Eta hizkuntza politika horren bidez, baldintzak sortu behar ditugu gure haur eta gazteak, jaio diren lekuan jaio direla, euskal hiztun oso eta eleaniztunak izan daitezen. Horretarako, ezinbestekoa dugu besteak beste, eskolaz kanpoko erabilera eremu berriak zabaltzea gure haur eta gazteei. Lasarteorian ere, aspalditxotik ari gara eskola barruan naiz eskolaz kanpo, osagarria eta koherentea izango den hizkuntza politika sustatzen. Erronka ez da makala eta guztion arteko elkarlana da giltza. Izan ere, badugu elkarrekin zer konpartitu eta badugu elkarren handik zer ikasi. Aspaldiko partez berriz ere, aurrez aurre elkartzeko aukera izan dugu, eta erakunde antolatzaileok gogo biziz prestatu dugu aurtengo jardunaldia. Begiak zabalik, belarriak erne, gozatu, gaur eta hemen, Lasarteorian. Seguru naiz, guztion artean, etorkizunera begirako zenbait gako eta jarraibide identifikatzeko gai izango garela. Besterik gabe, hitza emango diot Pilar Kaltzadari, bera hariko baita, aurten aurkezpen lanetan. Nahi duzunean, Pilar, mila esker. Egunon, ongi etorri guztioi, eskerrik asko, Agustin Valdivia, Lasarteoriako alkate jaunari. Beste behin ere, eskerrak ere emango dizkiogu, ona elkartzeko aukera erraztu digulako. Egia da, etxean bezala sentitzen garela Udaltopen hemen, eta 2 urteko etena eta gero, berriro ere karraju hauek berreskuratzeak ze poza eman digun, nik uste dut begien bistakoa dela. Gaur goizean gehien entzun dena izan da egunon, eta Jesus, zenbat denbora ikusi gabe. Eten gabe entzun den kontua izan da hori mila esker zuei eri eta ongi etorri. Udaltopen beste behin ere elkartzeko aukera dugu, hemen bat egin duzuelako eskerrik asko eta baita ere, pantailaz bestalde hementxe streamingen bitartez gurekin izango zareten hoi. Udaltopen aurrez aurre eta pantailaz bestaldera ikusteko apustua egin dugu. Erronka berria da eta ez nolanahikoa gainera. Hemen elkartu garen 150 lagunez gain, pantailaz beste aldera, beste hondik gora lagun elkartu zarete. Eta tartean, konsortzi per la normalizazio linguistikako teknikariak ere badaude, eta gur beroa eta berezia bidali nahi diegu. Us envíen un mensaje de benvinguda molt especial, potser no tan correcte como m'agradaria poder-ho fer en la vostra llengua, però en la millor de les voluntats i en un profund agraïment pel vostre compromís. Beraz, zuek ere, ongi etorriak izan, Udaltopera. Dinamika azaltzen joango naiz, egunean zehar eta gero aparteko traba ez egiteko, ohiko oharrak iruditzen basaizue orain egingo ditut, ponentziak amaitzen direnean galdera eta egiteko aukera izango da, zuek eskua altxatuta hemen, eta pantailan bestaldekoek txata erabiliz egingo dute. Gogoratu mesedez, aldala, sakeleko telefonoa isiltzea, gutxienez isiltzea, eta etxean bazaudete mikrofonoa ere desaktibatu. Eta amaitzeko, zuen iritziak, iradokizunak eta gainerako oharrak gurekin partekatzeko, mesedez, Twitterren, Udaltop 14 traola erabili dezakezue.
Aurtengo gaiak dituen askotariko ertzetako batzuk zuekin partekatzen hasiko gara, eta horretarako gurera bat egiteko eskatu nahi diet Jon Antxordoki, Lasarte Oriako gobernu ordezkariari, eta Markel Olano, Gipuzkoako diputatu nagusiari. Oker ez banago, prest daude? Txalo batez hartuko ditugu. Eskerrik asko, egunon. Bai, bai. Eseri zuek ere etxian bezala, denok bezala hemen. Ongi etorri eskerrik asko, bioi, Gainerako erakunde antolatzaileek nolabait ere ordezkatzen ari zarete holtza honetan, sarrera hitzaldian gaiari heltzeko aukera eskaintzen digu zuekin hemen egoteak, eta Jon, zurekin hasiko nintzateke, izenburua denok ikusi dugu eskolak bakarrik ezin badu, zer eta nola egin behar dugu udalerrian hobeto, 16 urte bitartekoentzat hizkuntza politika egokia antolatzeko. Hori izenburua, erronka potoloa da. Nolakoa da egoera Lasarte Orian, Jon? Egun ondenoi, ongi etorriak gure herria. Nik esango nuke eskola bakarrik ezin dula, baina eskolake asko indula. Guk Lasarte Orian bai udaleko euskara zerbitzuak, eskolak eta euskara elkarteak programa asko dauzka, bai eskola ordutan eta bai eskolaz kanpo, eta gaina oso ondo uztartzen dianak. Nik uste lan txukun egiten egiala gaztetxuekin, baino seguru asko herri guztietan gertatzen den bezala ez da nahikoa. Gehiago ere bihar dugu. Azkenean gaztetxoek behar dutena da beraien aisi orduak, beraien gustora dauden ordu horiek euskaraz bizitzea. Azkenean euskaraz egin behar dute, euskaraz jolastu behar dute, euskaraz ikasi behar dute eta euskaraz bizi behar dute. Orduan nik usteet egun hauetan izango ditugula gako horta iristeko gakuak. Eta beste gabe, eskerrik asko. Hortan ibiliko gara bai bi egunez gako horietan gehiago sakontzen. Ez dut berriro errepikatuko izenburua hortxe dugu, aski luzea da gainera Markel, egunon zuri ere. Egunon bai. Ongi etorri. Galdera zalantzari gabe potoloa da, hortan ez da dudarik. Ze norabide hartu behar dugula esango zenuke, Markel, eta bide batez ze urrats egiten ari gara Gipuzkoan? Norabidea dana dakigu, ez? Euskara egin behar dugu bere erabileran indar berritu eta bizi berritu. Nik uste hori dela helburu nagusia eta normalizazio iruntze iristeko, eta guk gure zuzendaritza esan dezakegu, ez? Foru Aldundian hizkuntza berdintasuna zuzendaritza izendatu daukagu, eta azkenean helburua hori da, ez? Hizkuntza berdintasuna lortzea gurean, eta horretarako urratsa handiak egin behar ditugu, eta gaurko saio honetan erabili den gaia, guretzako funtsezkoa da, belaunaldi berriek izan behar dutelako ardura handi bat, hori izan estrategia, egia da gizartea zartzen ari zaigula, eta ezin duela estrategia bakarra izan, baina biztan da, ez, une honetan kale neurketak eta ez, erakusten diguten erradiografia, ni adibidez Beasaindarra izan da, Hondarra bizten naiz, eta 17koan kale neurketak nerabeengan eman zuen seinalea, horrek piztu zituen alarma gorri guztiak, ez. Orduan ikustu dut hor badaukagula arazo oso serioa, eta guk instituzionalki, ez, ia 2015an hasi ginenetik, horri eman diogu erabilerari eta nerabeengan, ez, dagoen, hizkuntza ohitura kontu horri eman diogu lehentasun importante bat. Egia da, hizkuntza normalizazio fase horri edo prozesu horri instituzionalki eman diogula lehentasuna, beraz nik uste dut, ez, nondik jo eta lehenik eta nik uste dut erakundeok nire ustez behintzet bakoitzak lehentasun nagusia eman behar dio kontu honi. Estrategioa bihurtu behar du eta bere ekintzan erdigunean kokatu behar du. Hori da niretzako hemendik aurrera egin behar duen egun urrats importantenetako bat. Horrek esan nahi du, norberak, arduradun instituzional bakoitzak, irakurketa hori egin behar duela. Eta hori nola bideratu? Nola bideratu? Nire ustez behintzet euskalgintzarekin elkarlanean. Guk egin ditugun urrats gehientsunak bide horretan egin ditugu. Gure etxe barrua ari gera, zuzendaritza bera ari gera berrantolatzen, ekarpen persona berriekin eta apustu importante batzukin, pixkat, Foru Aldundiak gure lurraldean Gipuzkoan izan dezan, orain arte izan duen protagonismoa, baina oraindik ere areagotuz, ez, batik bat
pixka bat alde batetik etxe barruko funtzionamentua, normalizazioa bultzatuz eta burutuz, hori bide honetik baina gero baita ere, kalean eta lurraldean hizkuntzaren erabilera sustatuz, hori pixkat gu izan gaitzazela hor eragile importantenetako lurraldean ez, beste gainentzeko erakundeekin elkarlanean, baina nik mezu bat garbi balima daukat edo irizpide bat garbi balima daukat da, daukagun erronka erraldoi horri aurre egiteko gure burua etxe barruan prestatu beharra daukagula. Berrantolatu beharra daukagula gure administrazioa erronka horri aurre egiteko. Eta begirada importanteena da nola bultzatu behar dugun elkarlana euskalgintzarekin, sektorearekin. Nik uste dut sektoretik eta behin eta berriro etortzen da mezua dela elkarrekin egin behar ditugula gauzak eta beste modua egin behar ditugula. Orain arte egindakoa oso garrantzitsua izan dara ez dela nahikoa eta aldatu egin behar dugula. Eta aldaketa horretan berrikuntza funtsezkoa da, esperimentazioa funtsezkoa da. Eta arlo horretan guk, orain dela gutxi, abian ipinu dugu laborategi bat, hezkuntza normalizazio laborategia badala izena duena errenterian, eta bere helburua izango da euskalgintzarekin batera, esperientzia pilotuak martxan jartzea lurraldean, gainontzeko erakunde guztiekin batera, justu egiten ez dakiguna eta berria egin behar dugun guzti hori ensaiatzeko eta aldan neurrian baita ere eskalatzeko lurralde osora. Erakunde lehentasun estrategikoa, berrikuntza eta elkarlana ekosistemarekin. Horiek errezetetako batzuk seguru, bi egun hauetan behin eta berriro aipatuko direnak, bestelako praktika zehatzekin batera. Eskerrik asko bioi, aurrera datorkigun erronka handi horri heltzeko orain emandako pixtengatik eta egindako eta eginkizun den lan horrengatik mila esker, sarrera ekitaldian gurekin izateagatik. Txalo, zagurtuko ditugu. Eta eskerrik asko, noski, helburu horretan ere udaltopen antolakuntzan bidelagun dauzkaten gainerako erakundei Euskal Hirigune Elkargoari, Eusko Jaurlaritzari, Nafarroako Gobernuari eta Araba zein Bizkaiko Foru Aldundiei. Guztiok bat egin duzue, erronka honi parez pare begiratzeko momentua dela adosten, eta horrela geratzen da jasota jarraian, erakunde antolatzaileen izenean zuekin partekatuko dudan idatzian. Hauxe da, aurtengo udaltop honetarako adostutako eta zuekin batera partekatu nahi den idatzi eta adierazpena. Eta laxe dio, zorionekoak gu, COVID-19 pandemiak eragindako 2 urteko etenaldiaren ondoren lasarte horian berriro elkartzeko aukera daukagulako. Ezoiko egoerak ikasteko ere balio izan digu eta besteak beste, aurtengo udaltop formula misto baten antolatu dugu, aurrez aurre eta online. Eremu sozioekonomikoan euskararen erabilera sustatzeko gakoak ematetik, joan den urtean, 0 eta 16 urte bitarteko aur eta gazteen artean erabilera sustatzeko gakoak ematera egin dugu jauzi. Ez da erronka makala. Eskolak bakarrik ezin badu, zer eta nola egin behar dugu udalerrian hobeto, 16 urte bitartekoentzat hizkuntza politika egokia antolatzeko. Hori galdera. Belaunaldi berrietako aur eta nerabeak euskal hiztun osatuak izateko baliabideak jartzea da gure erronka. Horretarako euskarazko ekosistema indartsua beharrezkoa da, eta hori gutxienez, irakaskuntza eta udalerrian gauzatzen diren jarduera guztiak euskaraz eginez osatzea komeni da. Euskal hiztun osatuagoak lortzeko ikuspegi soziolinguistiko berritua eta integrala behar da, eta hori bilatu eta sustatu nahi dugun erakundeon artean ezinbestekoa da elkarlana. Hizkuntza eragileak eta hezkuntza eragileak elkarlanean jardutea da lehendabiziko mugarria. Edo beste modu batera esan da, iparra 2 norabidetan jartzea, eskolan eta sozializatze eremuan. Euskararen herrian, gure herrian, hizkuntza errealitatea oso heterogenioa da, eta aldagai hori ere kontuan hartu behar da, egoera bakoitzaren araberako erritmoak egokituz
eta politikak landuz. Bidea argi dugu, baita erronkak guztiok parte hartzea eskatzen duela ere. Gu prest gaude. Hauxe, erakunde antolatzaileen adierazpena, bi egun hauetan, harimutur desberdinak bertan jasota daude eta horren inguruan ibiliko gara. Berehala ekingo diogu, abiaburuko solasaldiari ikusten duzue eszenatokia horretarako prest dagoela, baino aurrez, lankidei eskatuko diet, irudi batzuk partekatzeko zuekin. Martxoan, utzi gintuen Mikel Strubel gogora ekarri nahi dugulako. 2017 urtean hementxe izan genuen, udaltopen. Cambiats els hàbits lingüístiques, realitats i mits. Itzaldi gogoangarria eskaini zigun. Harreman ugari zituen Mikelek Euskal Herriarekin batik bat, hizkuntza plangintzari lotutako gaiekin. Bisita hartan, berarekin egoteko aukera izan genuenok, izugarri gozatu genuen. Batez ere, bere gertutasun, goxotasun eta jakinduriarekin. Eta horrexegatik nahi izan dugu gaur berari ere tartetxo hau eskaintzea. Zauden tokian zaudela, agur eta ohore, que la terra etzigileu.